Beasaingo bertsolari batek hauxe kantatu zuen behin, Irun badaukazu zerbait. Irunek zerbait? Zer dauka Irunek ba? Beasaingo bertsolari batek kantatu zuen ederra da lasai esnatzea jai goizetan. Eta goiz esnatzen bazara, gero sieste egitekotan. Beasaingo bertsolari batek kantatu zuen hobe da lau zurito eta ez bikaina. Hori esaten duena bertsolaria izango da, baina filosofo ere bai. Nori buruz ari zara? Hauek kantatu zituen bertsolaria Aitor Sarriegi da eta bere izango da gaurko programako protagonista. 8 urterekin hasi zen bertso eskolan eta 22 urte egin zituen txapelketetan. 2017an utzi zion txapelketetan kantatzeari eta gaur egun platzetan ari da kantari. Eta gaurkoan Aitor Sarriegiren bertso ibilbidearen errepaso egingo dugu Aitor berarekin eta bere hainbat bertsoaldi gogoratuz. Hauxe da Aitor Sarriegiren Hitzetik Hortzera. Irun badaukazu zerbait, zure mugaren neurrira, naiz eta nahiago mugak beste batzuek balira. Mugada berrelkartze bat, ta mugada despedida, zubipea etena da, baina zubia segida, eder zaude hartaleku, ederra da ikusmira. Azkenean iritsi da, trena bere geltokira, baina saio hauek mugak, ahaztuta egin behar dira. Bi aldeak ondo zainduz eta aurrera begira. Bi aldeak ondo zainduz eta aurrera begira. Mila 1989an kantatu zuen bat-bateko lehen bertsoa Aitor Sarriegik. Umetatik dabil bertsoaren bueltan, edo bertsoa dabil Aitor Sarriegiren bueltan. Plazak bezain ongi ezagutzen ditu txapelketak, 22 urte zaritu baitzen txapelketan. Tartean, Gipuzkoako txapeldun izan zen 2011an eta Euskal Herriko txapelketako 3 finaletan abestu zuen. Gaur, Aitor Sarriegiren bertso ibilbidearen errepaso egingo dugu Aitorrekin berarekin. Aitor, zure lehenengo bertsoa ongi gogoratzen omen duzu. Bai, garai hartan eskolaz eskola juten ginen, buruz ikasitako bertso kantatzea, eta segurako eskolan, nik bat ere espero gabe, Mikel Mendizabalek erdi behartu nindun, jende aurren kantatzea eta kantatuin behar, lagoinek jarrita. Korratzen naiz etxea iritsi nintzela, estualdi bat pasatu nola, baina etxea iritsi eta askotan bezala ama sukaldeko maien plantxa nahi izan. Eta ama, bertsoa bota eta zeran azarratu nintzen pixka Mikelekin, baina zaitxon pasatzen zaidan. Eta orain, atzera begiratuta, ze ikusten duzu zure bertso ibilbidean? Jende asko, momentu oso diferente asko, bertso mundun ere aldaketa asko, eta lagun asko, toki asko, oso atzea begiratu behar dut, eta urte didanetan, normala da, gauzak pilatzea. Eta askotasun horretan, gaur egun, bertsoak zeleku du zure bizitan? Nik esango nuke buru ingurun, marrazteik baleo burutik zer pasatzen den, beti ongo litzatekeela rodei edo globoietakoren bat. Doinu batekin ez balin bada hitzen batekin, edo bertsoren batekin, lehen botatakoren batekin, berriren batekin, nire burukin askotan ahitzen naiz bertsotan. Bertsoa bea oso presente dago nire eguneroko bizitzan. Hori da nire bizitzan omentxe dauken tokia. Bizitza horri gaur errepasoa emango diogu. Oso. Seiron artean egingo dugu sekretuekin burruka. Hortik onantza ibiltzen naiz ni, unai hau lagun hartuta. Entzuleak zein kontu nahi ditun, ezin diezadake uka.
oso gustora kontauko nitun, baina bat ere ez dauka. Jende guztiak dio unaiek, sekretoak balitu, egia esan hori kontatzen, inorrez da atrebitu, kanpoko itxura ikusirikan, ezin da inor harritu, Iturriaga kantzontziloak beltzak eramaten ditu. Iturriagak Jon Maiarekin hasi nahi luke borroka, baina oraingoz horrelakorik behintzat ez bekiotoka. Betondokoa nola hartu zuen, nik nahi nizueke konta, larun bat gauez erdiedan da farola triste bat jota. Nik Maialekin hasi nahi nuke, pixka bat ilea hartzen, egia esan ez dut oraindik oso ondo ezagutzen, mikrofonoen trukoak behintzat, neska honek dakizkizu zen, esan dit Aitor eta Gubiok, ondoan jarri gaitezen. Luzenaren sekretu batzuk nahi dizkizuet kontatu, kostaldekoa Gipuzkoarra eta biaiekin batu, ikasten dabil Gasteizen eta neska bat Bilbon topatu, Laister baino lehen Maiak Bizkaitar nahi du nazionalizatu. Nere kontuak aipatu ditu, oso itxura serioz, eta erantzun egin beharko ziri horren ondorioz, berorrek ere beltzak daduzka, ta erabiltzen ditu gogoz, baina horitzen joan zaizkio denporaren poderioz. Urdaiazpiko gorri-gorria tapatearen freskura, arraiak ere saltxa berdean azenolako itxura, txampaina eta sagardoak inalden dudegu tristura, kale umea gozatu gera baserritarren kontura. Baserritarren egunarekin jarri da nahiko empeño, era ontako giro politik guk ezagutu gaur daño, lanetik irten eta lanera etorriak lezoraino, baino hemengoan nahiago dednik anutzi dedana baino. Egia esan egin diguten horren harrera epela, esan nahi nuke herri honetan pixkat harritu naizela,
Mahai inguruan jarri geratan nolako giro itzela. Nik uste nuen Beasaindik bera baserritarrik etzela. Badira eta etzazu esan, zuk horren gauza baldarrik. Baino alare ez da faltako hemen iritzi kaskarrik. Emakumeak gutxi daudela, ez dago esan beharrik. Baserrian lan egiten aldu gizonezkoak bakarrik. Nolakoa zen bertso eskolan hasi zen Aitor Rume hori? Lotxatie, oso lotxatie. Eta bildurti eta negartie. Eta inuzente xamarra ere bai, pikardi gutxikoa. Eta zerk eraman zintuen bertso eskolara? Ba, gure izeba bat, ikastolako izebarantxa, ikastolako andereño zan, eta hor dizin bertso eskola martxan jarria zan ja, Goierriko bertso eskola. Eta, ikusita, euskerako irakaslek edo ez dakit esango zion, ondo moldatzen da mutiko, eta beak animatu nindun izena ematea eta antxe jo ginen. Eta Mikel Mendizabal esaten badizut, zer etortzen zaizu burura? Ba gauza asko. Bertso eskolako urteetan Xanti Garmendiakin doinuk ikasten genitun eta gero Mikelek erakusten zigun pixkat bertsoaren barruko egitura edo sekretutxo horiek beakin lantzen genitun. Eta bertxotan esan nezake Mikelekin ikasi gendula hasteko aina behintzat. Beak ematen gintun, ara eta ona, eskolaz eskola, ikastolaz ikastola. Gero baita ere, Mikel 80ko hamarkada bukaera, 80 hasiera, Euskal Herri mailako izar edo bertsolari ezaguna zan, eta guretzat hurbilekoa zan bezala, norbait importantea zan, eta miresmena genion. Garrantzia badu, Gipuzkoako txapela jantzi zenuenean, berari eskaini zeniolako. Bai, zalantza hondirik enon izan. Nik uste tokatzen zala, eta eskertu nahi izan nion nolabait. Beasaindik ordizira, ordizitik Beasaina, ataundik ere heltzen zen, autobuskada bikaina. Barrena zarrak zeukan, historiaren usaina. Tazu Mikel Mendizabal, hartaldearen hartzaina, hartaldearen hartzaina. Urte asko pasa dira, sasoi hartatik oraina. Goierrik eta bertsoak asko zor dizute baina, inork zorraldizu zure, ikasle ginenok aina. Besterik ez daukat eta hartzazun ere ordaina. Besterik ez daukat eta hartzazun ere ordaina. Eguneroko lan astunetan murgilduta gabiltz. Zenbat alditan pentsatu dudan ni beste bat banintz.
telebistak dagi diz, nik zalantza mila aldiz. Aizazu Aitor, zuk baldakizu, non dagoen Paris. Goizean jeiki eguzkia irten, baino askoz lehenago. Ta iluntzean ostaturako bidean igaro. Zure galdera arraro, xamar delakoan nago, egunero ez alduzu ikusten, telebistan dago. Bai egunero ikusten dut nik odola beroan. Ez dut esango zarkotzi horrek norantzan naroan. Guk lana ordu mordoan, erosleak dena doan, presidentea etorri dadin helikopteroan. Gure aurreko denak bezala hontan hasi ginen, eta lanean jarraitu dugu bizitza hau zer den. Pariseko galdera lehen, tanik pentsatu dut hemen, Unai Parisek baote daki gu biok non gauden. Guzakurraren ipurtzuloan galduta gaudeizu. Ardo batetik bestera oso urrun naramazu. Orditu oigara usu, arnoz arno pausuz pausu, Aitor aitortu zaidazu egia, zuk maite al nauzu. Kontu hau utzi behar genuke beste baterako. Ez ote duzu zuk gaurko zedan Unai ardo nahiko. Pixkat nastu zarelako, lagun bezala bai bapo, nik asko maitatzen zaitut ez hainbesterako. Eta zeintzuk elkartzen zineten bertso eskolan eta ze bertso giro zegoen hemen Goierri inguruan? Nik gogoan dut, hasieran, ni mutikoan nintzela, bi talde egoten ziela, astelehenetan, batzuk aurrera tuxiagoak eta besteok hasi berri ginenak, tropa hundia ginela. Eta bigarren talde aurreratu hartan, antzebilitzan, Jose Munduate, Xabier Narbarte, gu baino zahartxegok zirenak, eta bertsotan behaien bidea egiten hasita zeudenak. Eta eskolarteko txapelketa eta nik uste bertso eskola bakoitza juten zala bere arietea hartu eta danak haren atzetik, eta oso giro intensoa zen. Eta bertso eskolako giroa hori zen, gero ia bapaten hasitakon asteazkenetan Josekin eta hauekin kantatzen genduen. Jose, Mikel Aranburu, Igor Eguren, horiek ziren nire hasierako kantukidek, gerora Araiz Sarasola, Aritze Berio, Kaiz Goikoetxearekin ere kantatu dut, Iñaki Apalategirekin gerora gehiago, hoien ingurun ibiltzen ginen bertso eskolan.
Eta zure bertsio erreferenteak zeintzuk ziren? Gertukoa eta eraberen Euskal Herri ezagun ezan bertsolaria Mikel zan. Iñaki Murua ere Goierritarra eta hurbilekotzat geneukan, baina garai hartan pixkat finalista hain gaizte ikusita, gauza desberdinak kantatzen zituen. Jon Sarasua nik uste gure belaunaldiko bertsolari gehienok fijatu gehan bertsolaria izan dela. Eta egia da nahiko berandu hasi nintzela ni, nerabezaron sartuta garai bateko bertsolari zaharran lanak eta irakurtzen eta liburuk eta irakurtzen. Eta haietatik, ezakit, igual idatzira eman da bizi nintzelako garai hortan, Salva horrek beti ikutu nahu. Aitor, zure ametsa izan da beti magua izatea. Baina mago bat izateko askoen zaila hori da. Eta Maialeni eskatu zatzu laguntzia. Hasi zai, Maialen kajoian sartu, maixan etzin eta zerriakin. Truko hau ona izan da eta alabedi, kaxan ipini eta nik prestatzen segi, biok ipini gara aurpegiz aurpegi, moztera noa eta egon zaitez geldi, moztera noa eta egon zaitez geldi. Ni geldi nago ez pase gerta, ze espero nezaken zalantzaz beteta, ez kopa sombrero ta ez galtza ez txaketa, karnizero mantala ipini du eta, karnizero mantala ipini du eta. Baina gaurko magoak nahi badezu jakin, aktuatu oide gutraje askorekin, ta konfiantza izan dezazun nerekin, ondo irten zitzaidan oilasko batekin, ondo irten zitzaidan oilasko batekin. Urratuk egin dizkit ia bat edo bi, baina iztarretan ez hori, ez hori. Oilaizkoaz badakit hainbeste teori, eta junturetatik moztutzen da ongi, eta junturetatik moztutzen da ongi. Esplikatu didazu junturak ta zera, baina ni utzi nauzu despistatu antzera, ez panaiz iritsiko ezurra moztera, motozerraren bilanoa garajera, motozerraren bilanoa garajera. Hain terrorifikoa baita gure sarri, motozerra piztuta geratu naiz larri, ebaki dizkit hankak ni ezurta harri, favorez ainurrunez onuntzago ekarri, favorez ainurrunez onuntzago ekarri. Azkenean egin dut
nik nahi nuen aina. Orain berriro lotzen lanak dauzkat baina, beti hankamotz izan zera ala jaina. Ez dago alde handirik lehengotik oraina, ez dago alde handirik lehengotik oraina. Belaun eta ukondo lehenbizik askatu, azkenerako zazpi puskatan puskatu, hainda autipo motza haindago kaskatu, oain puzlea osatzen ezin du asmatu, oain puzlea osatzen ezin du asmatu. Beraz ostiralean kontu ezberdina, Gaur aipatua degu hori da jakina. nik egunero eiten dut neretzat adina. Ondo esplikatu zazu zure alegina. Irakasle omentzera instituto baten. Bai buenotan lagunak gutxi dauzkat aurten. Goizeko lehen orduan beti ez da joaten. Kostatzen baita orduan klasea ematen. Goizean lo hartu dut hori da egia. Atzo parranda egin zula alegia. Eta laguna daukat gaur aluegia. Horregatik handa auka gaur lo aurpegia. Eta ni altxatu naiz goizeko 6etan. Bueno, arraroa da zuregan benetan. Naiz pixkat lo gehiago egin gehienetan. Egi gehiago zegon bigarren horretan. Ni ere 6:30 jeikitzen naiz baina. Honek buelta egiten du pixeiteko aina. Ia hartuanago denbora eta maina. Honek ere langile haundina mingaina. Zenbat ordu dauzkatzu zuk egun batean. 24 nioke egia esatean. Alegia zenbat lan gelako atean. Gelan bakarrika ala etxera joatean. Nik lana egiten dut gelanta etxean. Baina ez du egingo denbora luzean. Zuk zer egiten dezu sofara heltzean. Kuluska txikiren bat bullarik ezean. Baina beti izaten dut nork molestatua. Hori da besterena ezin juzkatua. Gure bizitzak ere baduen kantua. Zeuk nahi dezulako eta zeuk aukeratua. Ni bakarrik bizi naizta oso gustura. Ez dezu usteko egin du nik inork duda. Baino pagatu behar argia eta ura. Oike iristen dituk Agirren kontura. Argia, ura eta beste hainbeste gauza. Guztiak ordaintzea ez dago erraza. Sarri egin nahi aldek lista hori luza. Irera bezala xe bidalitzak hautza. Nere listan badaude zurean adina. Ta ematen aldizute patrikako mina.
Ez da bera batena launa edo bina. Lasaiagoa litzake, lasaia bazina. Baina gustatzen zaizu batetik bestera. Biharamuna gutxi ta asko bezpera. Parrandan gora eta eskietan bera. Munduan perfektoak inorre ezkera. Danoi gustatzen zaigu ondo bizitzea. Zuri gustatzen zaizu asko luzatzea. Bizitza gozau gabe ez dut nahi hiltzea. Lasaitu zaitea Aitor ederki aizea. Honezkero esan leike lortzen aizerala. Hemen gehienak daude gaur Aitor bezala. Nik ere albano eingo nun hori da normala. Zure saia zintezke nola edo ala. Eta seguro nago lortuko dezula. Bai baina oraina arte ezinun sekula. Gainera esango nuke ikusten zaizula. Gezurra esan eta ezin disimula. Nire ondo bizi naiz ezin naiz kexatu. Hori zeinek letzake beretzako hartu. Beti gaizki bagina zeinek aguantatu. Ta ondo bizitzea noiztik da pekatu. Bueno, ondo bizitzen, ze gusto daukagun. Gehiago daude ondota fijatu lagun. Bestela ezin litezke afaritan jardun. Agurrak bota eta despedi ditzagun. Eskolartekoa, gaztesariketak, lehenengo plazak, lehenengo urratxoiek plazan. Behin eskolarteko txapelketatan kantuan hasi ondoren, ez dakit, hor bat sortu zen edo bazan olako taldetxo bat, ez, Xabier Silveira, Estitxu Arozena, Estitxu Fernandez, Unai Iturriaga, Igor Lortza, Jon Maia eta Zartxeagoak. Gazte saio izeneko batzutan kantatzea tokau zitzaidan, ez agian bestek bezain beste. Baina bai, gure adin inguruko jendearekin kantatzen non tarteka. Bertso plaza oizkotatik kanpo, gure antzeko jendekin kantatzea, eta ni hor gustoa sentitzen nintzen. Askotan bitxatu izan dut, akaso batean hainbeste egiten on garaian ere, aukera izan olako saio batzutan kantatzeko, nire bidetxoa egiten nintzelako bertso paperetan, eta agian erraztu ziala pixkat muturra sartzea, edo ez ziren saio asko izango, ziurrenez egoen kontatzen hasi ezkeo, baina nik bizinon, ez dakit, etengabeko zerbait izango baliz bezala. Eta deioiek nola hartzen zenituen? Ilusio handiz. Gaur egun ere, oraindik orain ere, nunbaitetik bertsotarako ditzen dizuenen, poza sentitzen duzu, ilusioa, juteko aukera balin badukezu, ni normalen, ezezko gutxi ematen ditut. Eta ilusioz hartzen da dei hori, eta garai hartan ere alaxe hartzen on. Gero, telefono eskegi ondoren, beti etortzen da ez. Orduan are gehiago, emango tedez maila, bisualizatzen saiatzen zean, nola izango da, bildurrek sartzen zaizkizu. Bada fase bat, bertxotan aritzen naiz esatetik, bertxolaria naiz esatera dagoena, edo izendatzen zaituzte bertxolari. Zuk, gutxi gora behera, izendapen hori edo izendatze hori noiz jaso zenuela, esango zenuke? Oso behan du. Gipuzkoako txapelketan lehenengo aldiz, 85 kantatu non. Euskal Herrikoan 87 semifinaletan kantatu non, 2001 ere bai, 2005 ere bai,
Eta esango nuke 2007ko Gipuzkoako finalen sartu arte, nire ahotik kostata ateako zala ni bertsolaria naiz. Kostatu zaite hori onartzea, nire bururi aitortzea, sensazio bat badauket gauza askotan izan naizela ikasle nahiko berantiarra, gauza asko tara berandu iritsi naizela bertsotan, nire buruari ere gauza batzuk berandu onartu dizkioala, eta hori izan daiteke horietako bat. Inork ez du izaten arrazoi osoa. Lema hori daukat nik goraino jasoa, ala usteztunak altxatu besoa, naiz eta onartzea ez dan erosoa. Errespetatuko balitz herriaren hitza. Hobea litzateke hemengo bizitza, gure eskuetan da aspaldian giltza, baina sarrailan sartu ezinik gabiltza. Aitor Sarrieginetzako umetatik izan da erreferente bat, herriko bertsolaria izan den einen, beti miretsi izan dugu bere bertxotako umore berezi hori eta bere zuzentasun hori, eta beti eman izan dizkigu arrazoi handik beha miresteko. Eta nik pertsonalki 2017ko txapelketan bertxozaletu nintzen, eta gogon dauket Aitorren bakarkako jakin batekin engantxau nintzela bertsoa, bintzet orduan sentitu non lehenengo aldiz bertso batek eragin dezakeen eufori hori. Eta bakarkak hori da Iruñako bakarkakoa, bere nagusiri gintonik botatzen diona. Gaina, ue gai hartuta ino nire lehenengo bertso sortatakoa eta nahiko kutxune etorrekati. Eta Aitor ja gerora pertsona bezala ezagutzeko aukerara izan dut, eta zenbait plaza konpartitu itxeu eta herriko beste saltxa batzuk bai, eta pertsona bezala ere asko estimatzeten pertsona da Aitor. Ezkutatu egin zara ikusi etzaitzaten. Ezkutatu egin zara ikusi etzaitzaten. Gustora nintzen kalean, hiru taberna igaro, eta eskuan basoa, hartu ditut zenbait trago. Lagunekin berriketan, benga beste bat gehiago, ia ez dakitzen bat baina, joan dira 10 bat ardo, ta bapatean sorpresa, nereak akabo. Nagusia ikusi dut, kalean pixkat berago, berez kaso egitea, besterik ezin itxaro, baina ezin estresagatik baja hartuta bainago, baina ezin estresagatik baja hartuta bainago. Zuei agian bai baina, neri ez dit egin grazi, aitzaki hobeak jartzen, beharko nuke ikasi. Ez dakit egoera hau, ia nola iragazi, gauza honik ezin baitut, honetatik irabazi. Ta aitzakiak pentsatzen,
ere nazkatu naiz kasi, begiratu dit ta zuzen, Aitor ze ari otea izi, gintonika bota diot bere izotz eta guzi. Ordaintzen duenerako ez du besterik merezi, ordaintzen duenerako ez du besterik merezi. Eta nolako bertsolaria zarela esango zenuke? Gauza batzukin maniatiko xamarra. Gustatzen zait neurrian ondo sartzea, etena ustea hankaluze baten parekoa da niretzat. Gustatzen zait hizkuntza ez behartzea, ez oso hizkuntza aberatsa erabiltzea, baino bai bertsoaren barrun izango ez balitz, testu horrek zentzua izatea, esaldi bezala. Eta gero, izaera aldetik edo, moldatzen jo naiz. Trakesten ere bai, agian izaera moldatzeakin batea, trakesten ere bai. Baina, lehen esan dut ez, aldaketa asko izan diela urte hauetan, eta aldaketa horietara egokitu beharra sentitu bet. Eta nik esan nuke bertsolari moldakorra naizela. Eta bertxotara zure zer eraman nahi izaten duzu? Pixkat, nahi gustatuko litzaidake behintzat, entzuten ari danak hor Aitor ezagutzea. Bertsoa entzun eta nire pertsona ikustea bertso hortan. Gustatzen zait jendeari bere kontraesanak biztan jartzea, jendea ezer oso xamar sentiaraztea batzutan. Baina, eguneroko bizitzan nik uste naizela pixkat gauza horien zalea. Bigarren eskuko gauzen enkante batean egin duzue topo. Eskaintzak astera doaz. Enkantera etorrita, hau da gauza pila. Eta ez dakitzi urze gauzaren bila. Nik propio nahi nuke neretzat mobila. Bani hori erostetik libratu nadila. Artelanen bat nahi det nere salarako. Hortarako gehiago pagatu beharko. Txapelketako ura zatarra zalako. Nere gelan badaude horrelako pranko. Baina gaurko artea ez detenten ditzen. Ni ere lehenantzera ibilioi nintzen. Besteen begiradek gaituzteta mintzen. Gauzak merke daudenik ez zait iruditzen. Niki hori ere alda hemen erosia. Honekin bete dut nik aurtengo dosia. Estragoak egiten ari da krisia. Aurreztea hori xedan ere bizia. Azken aldian ez dut soldata altua. Ta horregatik egin behar hemen tratua. Denok behar baitegu gaur zer aldatua. Biok gaudela hemen hori da datua. Bilatu nahiko nuke bizitzako ganga. Hori zaila daukazu egia esan da. Merkea eta ona beti ala izan da. Lurdesen egin behar zenuke demanda. Mirariak ansoli gertatzen dirata. Baina alere zerbait beti zaigu falta. Lanpara arengatik hasi naiz tiraka. Taurkoak txapelaren itxura ez aldauka.
zeinek ekarri du txapel beltza ona. Ganga hori ziur da ala merkea eta ona. Ona ekarri beharra ez da gero broma. Obelitzak izango bagenu biona. Aitor eta txapelketak zer izan dira zuretzat? Bueno, jende guztiaren bezala eskaparate handi bat. Eta motivazio bat ere bai. Nik ez dut ukatuko txapelketatan oso gaizki pasatu dut, baina gustatu gintzaizkitela bere. Motivazio bat eta pausoak aurrera emateko bultzada bat. Edo esploratu gabeko beste zerbait esploratzen saiatzeko bultzada bat izan da netzako txapelketa bakoitza esango nuke. Euskal Herriko bertsolari txapelketan pare bat aldiz atarian geratu zinen eta gero ondoren 3 finalean kantatutakoa zara. Nolakoa da atarian geratze hori eta ja sartze hori? Bueno, atarian geratzea da aldi bakoitzen burutik pasatzen zaizu berriz ez dezula ingertu edukiko. 97an, bueno, semifinaletara iritsi da nik uste konformista xamarra izan nintzela. 2001 ja posibleago ikusi non, eta hurbilago ikusi non, agian puntutan netzan hurbilago izan, baina sensazioz bai. Eta 2005an ja 2 puntuta erdira gelditu nintzen, 2 finalerdien batura egin da, tartean gaina Jokin Uranga 9. puntuta erdira gelditu zen. Eta hor bai pentsatu nola, ez dut, ja, ni final baten kantatuko, hau baino gertuago, ez dakit, matematikan limitea dan bezala, ez? Arantz zoaz, baina etzea sekula iristen. Holako sensazio bat da. Eta ja behin sartzea, bueno, nik hori sentitu non 2007an Gipuzkoako txapelketan sartu nintzen, ja lasaitu nintzen. Esan, ni final bat probatu nahi berentzat, Gipuzkoako, Euskal Herrikoa. Eta 2007ko txapelketan, Iker Zubeldia eta Dio sartu ginen, Goierritarrak, gaina, eta asko disfrutatu genuen. Eta, esan, bale, jazta, probatu dut zer da, nolako toki baten kantatzea, eta ja konformera. Eta gero ja etorri zen, asko espero gabe edo zea hundi gabe, 2009an Euskal Herrikoan sartzea. Eta gero, hori probatzen ez unen ja, esaten ez du. Beste dimensio bat dauke, Euskal Herriko txapelketak beste oihartzun bat dauke, eta beste giro bat desberdina da. Eta orduan bai sentitu nintzela, ja, bueno, listo, hemen ere izan naiz, eta horako baitetasun bat. Eta gero, etorri ziren beste 2 atzetik, eta, bueno, ez da sekula ohitzen hortara, baina atsegina da. Eta nola kudeatu izan duzu txapelketek sortzen duten presioa? Aldan bezala, azkazal asko janez, eta ziurrenez nik kudeatu baino gehiago ingurukoek aguantatu, edo jasan. Ez da azaltzen erreza, baina presio desberdina daude, norberak norbere buruari jartzen diona, bere espektatiben arabera, ingurukoek batzuk jartzen duten esperantzare bai, ezagutzen ezaitun jendeak jartzen duen esperantzare bai, jakin gabe nola zauden momentu hortan, eta zukera beren jarraitu barezu zure bizitzakin aurrea. Zuek lehen aldiz musu ematear zaudeten binera beren pentsamenduak zarete. Bankuan zaudete, elkarrien ondoan eserita. Joen bizar horrekin, ze seksi dagoen, hau orain baino lehenik amestuko nuen. Momentu berezian bildu gera hemen, ta orain nola asmatu momentua noiz den, momentua noiz den, momentua noiz den.
Bankuan eserita egin behar zerbait, momentu hau amestu izan dut nik noizbait. Zer egin behar dut ba, hurbildu nolabait, gustatuko altzaio, gustatuko altzait, gustatuko altzait, gustatuko altzait. Joe, parean daukatz, begira, begira, agian nola egin pentsatzen ari da. Mugimenduak ondo neurtu behar dira, burua ezkerrera ala eskubira, ala eskubira, ala eskubira. Nik ere aurpegian badauzkat bi alde, ta naiz erdi-erdian sutur baten jabe. Joaten baldin bagera biok parez pare, nola emango diot suturrik jo gabe, suturrik jo gabe, suturrik jo gabe. Ni naiz kapaz eta bera ere ez da gai, baina bueno banoa eta alaporai. Lepo atzetik heldu, bai ez edo bai, posesibo egia ez nuke izan nahi, ez nuke izan nahi, ez nuke izan nahi. Bate espero gabe lepo atzetik heldu, ta ia zutik ezin naiz mantendu. Ze kolpe eman didan ze atarramendu, arrizkoa naizela pentsatzen ote du, pentsatzen ote du, pentsatzen ote du. Suspensea 14 minutuz mantendu, ta noizbait saiatzera lotuak geunden gu. Orain burutik ezin esaldi hura kendu, asko maite duenak asko sufritzen du, asko sufritzen du, asko sufritzen du. Hau altzen ba guztia, hau altzen aurrena, horixe izan dugu lotxak zekarrena. Horrela segiz gero denboran barrena, goxoagoa izango alda bigarrena, alda bigarrena, alda bigarrena. Gipuzkoako txapelketa bat irabazitakoa zara, zer esan nahi du txapel horrek zuretzat? Ba, begira, txapel horrek burua ekartzen diana da, nik aipatu dut semifinaletan arte behintzat horrela, semifinaletan pasatu izan dialako okerren, presioa horrarte sentitu izan dialako, ni finaletara nahiko eroso jo naiz. 2007ko Gipuzkoakoan berri eginen, lehenengo aldia zen, gozatzea goaz. 2009ko Euskal Herrikoan berria nintzen, gozatzea noa.
2013an, justu pasa nintzen, ze atarian gehatu nintzen, bai, aurreko, 2005an, baina 2013an Unai Aguirrekin enpate egin da pasatu nintzen. Justu pasa nintzen, eta gozatzea noa. Eta 2017an, azkena Zalabanekin, eta gozatzea jo nintzen. Aldiz, 2011koa izan da final bakarra, nik presiopean kantatu izan deana. Euskal Herriko finalistetatik bakarra nintzen, Gipuzkoako txapelketan parte hartzen. Ez dut esango favorito, baina Beña Gaztelumendi izan aurreko txapeldun ordea, eta pixkat fokoa bazeon beste finaletan baino gehiago, sentitzen on fokoa gainen. Eta presio horri erantzuteko gai izango oten nintzen, zalantzak neuzken. Ez dalako berdina final batea horrela jun edo gozatzea jun. Eta txapel horrek niri gogorarazten diana da, uste deala ondo erantzun nola horren aurren eta indartuta atean nintzen ni pertsona bezala. 2017an utzi zenituen txapelketak, baina noiz erabaki zenuen hauxe da nire azken txapelketa. 3 urte lehenago. 2015ko Gipuzkoakora nintzen joan. Finalista izateak ematen dizun sailkapen hori baliatuz, erabaki non Gipuzkoakoan paso egitea eta horrengo Euskal Herrikora jutea eta hori izatean ere azkeneko. Eta hori erabaki non ustez 2014ko udan. Bizikleta buelta bat, ideak ordenatzeko eta hoxe erabaki non. Eta azken agur hori, txapelketari agur esateko agur hori beken kantatu alizatea, zer da? Izugarrezko plazerra. Askotan pentsatu dut, beste bertsolari batzuekin konparatuta suertea izan dela. Eta agur esatea erabaki eta azken finalen sartu eta agur esan alizatea, nik uste danek firmatuko luketen zerbait dela. Bertxotan zerbait ez egin izanaren damurik baduzu? Ausardia pixkat falta izan zait. Nire buruaren gan sinistea momentu batzutan eta gero eman ditudan pauso batzuk lehenago eman ez izana, horren damua izan dezaket. Bai diskursori dagokionez edo formari dagokionez ere bai, doinu luzeagotan lehenago ausartu ez izana, damu batzuk badauzket, agian ausardiarekin lotutako, bai. Eta aurrera begira zerbait geratzen zaizu egiteko? Enuke esango oraingoz bintzat buruan ez dauket orain arte egin dedanan ezer desberdinik eskaintzeko idearik, ezin da esan, ez? Zer gertatuko da, baino ez zait iruditzen oso abentura desberdin baten sartuko naizenik hemendik aurrera. Bide horretan, tokatzen denean, hitzetik hortzera hortxe izango da, Aitor Sarregi, eskerrik asko, eta laster arte. Laster arte, zuei. Bejondeizula Maialen, mototxa berriz aizetan, tokaioa ere firme, ta gainera ze klasetan. Baina ederra da lasai, esnatzea jai goizetan, taudet azken txapelketa, 22 urte luzetan. Uda berrian eskian, udan nunaiko aitzetan, udazkenean iratin, neguan elurrezetan, aurkitu alko nauzue, maite ditudan gauzetan, eta horien artean, Euskal Herriko plazetan, eta horien artean, Euskal Herriko plazetan.